Bai? Bai. Arrastion guztioi, eskerrik asko urritxagatik. Gaur saio olinpikoen ekimenaren bigarren saioari emango diogu. Eta gaur, Arkaitz Kano eta Rafa Ruedarekin egingo dugu saioa. Gainera, aprobetxatuz Bilbo Poesiaren hemen Bidebarrietan, Bilbo Poesiaren astean, benetan, plazer bat Bilbora etortzea, eta hemen, zuekin, saio olinpikoen ekimenen jarraipena, egitea. Saio olinpikoak, azken finean, guk gura duguna edo helburua edo funtzea, da, alde batetik musika, formatu akustiko edo, gaur Rafak beti ekartzen dauz pedal asko eta soinu asko egiteko, eta hori eskertzen da beti. Eta, musika, literatura, gaur Arkaitz Kanoren eskutik, eta emozioak, ezta? Nahi duguna, azken finean da, bateratzea, alde batetik, hiru arlo horiek, ezta? Musika, emozioak eta literatura, ezta? Orduan, nahi duguna da, bidaiatu, emozioen aldetik edo emozioen munduen bidai txiki bat edo hausnarketa txiker bat egitea saio honetan, ezta? Porbete, gizakiak dituen oinarrizko sei emozio horiek, ez bakarrik seiak, baizik eta beste emozio asko ditugula eta literaturarekin eta musikarekin bidai txiker bat hori egitea zuekin, ezta? Eta orduan, besterik Rafarekin eta Arkaitzekin, hasiko gara saio olinpikoen bigarren saioko ekimenak. Eskerrik asko etortzeagatik eta benetan plazer bat eman egotea zuekin. Eskerrik asko. Hola, Arkaitz. Arratsaldeon, Rafa, arratsaldeon denai. Gaurkoa izango da kontzertu komentatu bat, horrela nahi genuke behintzat izatea gauza informal bat jaso degun enkargu honetatik aritik tiraka. Eta emozioen arira, hasteko eta behin gustatuko litzaiguke planteatzea benetan emozio bat zer den eta zerk bereizten duen emozio bat demagun sentimendu batetik, ez? Byung-Chul Han filosofo alemanak berak bereizten du emozioa eta sentimendua. Eta esaten du emozioa den bezala zerbait pospolo bat bezala piztu eta itzaltzen dena, zerbait efimeroa, zerbait azkarra, konbustio bortitzekoa, gutxi irauten duen efimeroa. Eta aldiz sentimendua litzateke bere aburuz luzatzen den edo egitura bat duen edo nolabaiteko artikulazio bat baduen sentimendu bat, emozio artikulatu edo iraunkor bat, Eta berak beti esaten du sentimenduaren eta emozioaren artean gaur egun ezote den nagusitzen emozioa, Emozioa berehalakoa delako. Eta emozioak berehalakoa denean eskatzen du beste emozio bat. Emozioa agortu denez, beste emozio bat eskatzen du, azukrea balitz bezala, beste txute emozional kontinuoen premia horretan bizi ote garen. Eta pixkat kezka horretatik abiatu nahi genuke, emozioek sortzen ote duten zerbait adiktiboa, eta gero pentsatzen hasi emozio horiek zerekin lotzen ditugun, tristeziarekin, alaitasunarekin. Hortan,
Ni badakite Rafak reivindikatzen duela modu oso vitalista edo optimista edo bizizale bat emozio horretatik lana egiteko, ez? Orduan bai, bueno, printzipioz emozioi buruz hitz egitean eri emozio estankoak oso zailak egiten zaizkit bueno, katalogatzea inkluso, ez? Emozioa da zerbait instantaneoa, edo horrela ikusten dut nik, oso iraupen gutxiko zertzela da, ez? Eta gero horren ostean datorrena, gaur, bueno, atzo elkarrizketa batean eta komentatzen ziaten, bueno, pues aukeratzeko edo kanturen bat, emozio bakoitzeko, eta oso zaila egiten zitzaidan, ez dudalako sinesten emozio bakar batean. Garo, netzat emozioak dia alako txispazoak bezala, ez? Eta, garo, kantu batek gutxieneko iraupen bat du, 3 minutu eta piku, estandarrera jo ezkero. Eta, garo, niretzat, 3 minutu horietan hori da bidai bat non emozio ezberdinetatik pasatu egiten zaren, ez? Hasiera orduan argi dagoena edo nik emozioak ulertzen ditut pizgarri moduan, beste nonbaitera joateko. Alegia, agian postasun txispazo batek animoa ematen du, eta nire kasuan, gero dago beste mito bat hor, tristesia dala eta ez dala, tristesia ez omen da lan egiteko ez dakit aproposagoa edo sortzeko, badakizue mito hori, ez? Sortzaileak beti jende atormentatua eta izan behar dela eta kontu hori. Eta niri kontrakoa gertatzen zait. Lanerako nahiago dut umore ona eta gorputzaldi ona, ez? Eta inkluso uste dut gorputzaldi onak, postazuna igual exagerazio bat, baina gorputzaldi ona objektiboagoa dela, tristesia baino. Inkluso tristesiari buruz hitz egiteko, ez. Eta alaxe oso zaila egiten zitzaidan, hori, nola hau hasiera batean edo abia puntu moduan planteatzen diran 6 emozio basikoak edo, ez? Bakoitzari bere tartea emotea. Ez dakit zuri, Arkaitz? Bueno, nik aitortzen dute musika entzule bezala nire genetika tristeziarekiko oso lotua egon dela urte askotan, orain gutxiago. Baina ni musika entzuten hasi nintzenean, benetan gustatzen zaidana musika tristea zen. Eta musika tristeak eramaten ninduen katarsi liberadore batera, ez? Baina oroitzen dudan gustoko nuen musika 12-14 zen musika. Nick Drake zen gauzarik alaiena entzun nezakeena, ez? Dena horrelako, ez, edo poesia idazten hasi nintzenean, pues nik entzuten nuen Imanol, da entzuten nuen Iratze Okre Gerdik, Igeldiak, eta entzuten nuen Kanposantuko poeta, ez, Euskal Herriko poeta Kanposantuko trompeta, eta oso gauza funebreak, eta oso, ez. Baina ez nintzen horregatik suizidiora kondenatutako persona, guztiz kontrakoa, ez pixkat hor, nola baiteko melankolia rebozatu horretan, hor pixka zilipurdikatu ondoren erredimitu bezala egiten nintzen. Bai, eta gainera nik uste dute hori agian sortzeko, bakoitzak hor badu bere rezeta nola baitez, baina distantziare komeni dala, eta emozioa justo objektibotasunaren kontrako hori ere badira, nolabait, emozioa da txute bat, droga bat. Momentu batean eragina daukana zure buruan, zure gorputzean, eta horrek eragin horrek baldintzatu egiten dute edozein gauza. Orduan, badago eskola hori adibidez, idazleengan oso kuriosoa da, jende askori, idazle askorengatik entzun izan dut hori, Josein gaztea dan honi buruz hitz egiteko, ez? Edo, claro, ja demagun,
hori idazle balizko horrek sentituko edo sentitu izan ez balu kontatzen duena. Baina, karo, igual distantzi horrek hori beste objektibotasun, beste ikuspuntu bat ematen dio horri buruz hitz egiteko. Danok ez dugu zertan Bukowski izan behar, ez dakit alkola, drogak edo gauari buruz hitz egiteko, ez? Eta nik hori, alde horretatik ez dute zaila egiten zaitu, hori kompartimentazio hori eta tristesiatik eta sortzeanik triste nagoenean ez daukatko hori gezertako hori. Nahiago dut hobeto egon eta kantu triste bat egin gorputzak edo buruak ala eskatzen badit, ez du sinisten halako sortzailea atormentatuaren irudi horretan. Horrena izango da kantu bat entzutea eta gero enkuesta bat egitea beste tristea den edo ez den kantu hori. Besoak altxatzeko eskatuko. Hori da Arkaitzek idatzitako bat. Tristea bada esan nahi du nire errua dela, ez da, ere... Bueno, azken lana egin dudan azken diskoa hiriari buruzko monografiko bat da. Eta hortxe pentsatu nuen kantu bakoitzak eduki behar zuela persona baten izen propioa. Eta halaxe egin dut, ez? Hirian zehar bidai bat da eta bidaia hori zabaltzen duen kantua eta pertsonaia Angel da. Kristalezko hiri batean bizi den pertsonaia Angel. Kristalezko hiri bat eskaini didate, kristalezko leiho, kristalezko bate, kristalezko hiri bat eskaini didate. Kristalezko bani ez baniz bezala. Garden ohiturak berdin gurak ere, nire kalte gezurrezko hitzik enbakin gabe. Egigoze txikitako irakaspen. Haula dut nire disimulu naia. Zer uste dudan denek badakite, oraintxe galdetu eta esan zintzo eta fite. Oraintxe egiaren bila
egiak egin nau. Auskorretan auskorren. Kantu triste bada edo altxa eskua mesedez. Zein da zuen? Hau futbola bezala da, jendea emozionatzen da futbolean. Baina emozioen kualidadeari buruz hitz egin beharko litzateke hori da, gai tabua, ez? Emozioak kualifikatu daitezke. Futbolean emozionatzen den jendea eta poesiarekin emozionatzen dena emozio hori kualidade berekoa da. Ez daukat erantzunik, Bueno, kuriosa, berak esan du Angel, ni pentsatzen un Angel, zela. Nola, ez duzun esaten inoiz izena ez den agertzen kantuan, ez? Kantua da, ni beti pentsatzen Angel izan behar Angel, zela. Bueno. Gutxiago pixatzen duelako. Pentsatzea librea da. Bitxia da, kantu honen, kantuen, itzengo dugu baita ere bizka bat, kantuen nondik norako ez, eta ez igual, tailerreko kontuak, ez? Igual merezi du kontatzea. Hiri kristalezkoa da diskoaren izenburua, ezin zuen izan kristalezko hiria hori jadalako Paul Austerren novela bat, ez? Orduan aldatu beharra zegoen zerbait, baina hemen jatorrian badago hiri tartasunaren nolabaiteko isla bat edo, ez da? Persona bat gardena dena, zintzoa dena, nik pentsatzen dudana denek badakite, zintzo eta fite, azkar hemen, denen aurrean. Eta, karo, kantuekin gertatzen dena da, batzutan saiatzen zaila azkeneko esaldian egiten nolako keinu ironiko bat, baina, karo, ja entzulean ekatuta dago, eta horra iristen denako, ja, atentzioa, ja, joan zaio, ez? Esaten duenean, azkeneko esaldian, ez? Egiak egin nau, egiaren bilau, egiaren bilau, auskorretan auskorren, ez? Orduan, badago hor egiaren kritika bat ere, egia esatea post egiaren garaian pertinentea da, edo ez, edo. Eta ez dakitzen bateraino, ni letragile bezala, gesto ironiko hori amaierakoa, geratzen da hirian ezkutatua. Bai, gero, adibidez, hiriaren kontuak emozioekin ere nahiko lotura
ere zuzena ere baduela esango nuke ez. Hiria berez bada gure gaur eguneko bizimoduaren metafora bat, lehen aipatu dut, emozioak edo behintzat ala bizi ditudala diela txispazoak, ez? Txispazoak, eta gaur egun horrela bizi gara, txispazoen bila. Eta gainera esango nuke halako modu edo antxietate nabarmen batekin, ez? Velocidadea behar dugu, dana izan behar da bapatekoa, hause nahi dut eta hause behar dut momentu hontan, ez? Eta hiria ere bada, kontraesan ez beteriko gunea. Hor, jendea bildu egiten da, suposatzen da, kabernetan biltzen ziran bezala aspaldi, babesaren bila joaten zala jendea taldearen hortara, ez? Eta gaur egun antza, hemetik oso gutxira esaten dute, munduko biztanleriaren 80% gora hirigunetan edo bilduko dala, ez? Baina ez da hori bakarrik da modua. Eta hor, kontraste handiak ematen dira. Kristalezkoa aipatu dugu, Polosterren kontua dala eta ez dala. Hiriak gardenak dira gaur egun hipervigilatuak, hiperkontrolatuak, eta aldi berean anonimotasunaren epizentroa konzentrazio handienetan dago ere, ez? Eta adibidez hori bakardadea, zer da, bakarrik egotea, ez? Existitzen da bakardadea, eta jendeak suposatzen da hirietara joaten dela bakardadetik iesean, baina bakardaderik eta krudelena hirietan ere ematen da, ez? Batzutan ematen du halako bizi garela bakardade kolektibo batean edo antzeko zerbait, eta hortxe lehen aipatutako emozioei dagokionez kontraesan hori zein gertu dagoen gauza bat bere kontrakotik, ez? Negarra poza, negarra mina, negarra tristura, eta hiria leku egoki bat iruditzen zait, halako bizigaren mundu global, bizimodu global hontan kokatzeko, ez? Eta joko handia ematen du leku bat iruditzen. Bai, hor badago ez musikarekin lotua, behar bada, ezakin nork esaten zuen, musikak eskaintzen digula geure baitatik ateratzeko aukera, edo hori baino hobea den zerbait, eta dena geure buruarekin edukiko genuken konpainia baino hobea. Orduan gustatzen zait definizio hori, ez? Ez bakarrik geure baitatik ateratzea ahalmentzen digu kantu hon bate, baizik eta behar bada geure buruarekin guk daukagun konpainia baino hobea eskaintzen digu nolabait. Nik olako deno ditugu, ez? Momentu batzuk kantu bat eta hiri bat edo leku bat momentu bat kristalizatuta geratzen dena. Eta jaketa Paul Austerrekin gabiltzan gora eta bera, gogoratzen dut New Yorkeko kafeteri batean, aste bete daramazunean inorekin hitz egin gabe, ez? Eta ez dakizu ahotsa aterako zaizun ere, ez? Olako sensazio horrekin, animoz ez oso ondo, eta kafeteria batean sartu, eta gogoan daukat nola behin entzun nuen kantu bat, erabat poza eragin zidana ez ustean, eta izan zen Summertime kantuaren bertsio bat, baina nik Summertime ezagutzen nuen, kantu hori egiten zuen taldea ere bai, zen Mortxiba, baina ez nekien Mortxibak Summertimeen bertsio bat zeukanik, ez? Niretzak zen opari bat. Batzuetan ezagunak diren taldeak eta kantuak josten dira, elkarrekin datoz, ez ustean, baina oso modu koherentean, ez talde. Eta zure animoa aldatu egiten da, ez? Eta hori eta kafeina pixka bat, nahikoa izan zen egun horretan, ez dakit emozioa zen edo zer zen, baina betirako geratu zitzaidan animoa altxatuko zidan kantu baten bersio bezala, ez? Bai. Gero aipatutako hori, ez? Bakardade kolektiboaren kontua. Existitzen da bakardadea eta azken batean
ez dakit da, isiltasunari buruz hitz egitea bezala, ez? Benetan badago isiltasunik, bakardadea, zure mamuekin biltzea, ez? Beti dago konpainiaren bat. Beste mamu bat. Beste mamu bat. Abestuko dugu, bigarren mamua. Hori da. Hauxe da, Roy Batty. Roy Batty beste biztanle bat da, kristalezko hiri hontakoa. Eta, argi eta garbi Blade Runner pelikula aipu egiten dion kantu bat da hurrengoa. Eta pelikula hori ikusi ez duzun ontzat, hortxe, badira, Roy Batty da replikante bat, eta replikanteak dira gizaki itxura duten automatak, eta daude fabrikatuta emozioak ez garatzeko. Osea, daukate iraungitze data bat, eta emozioak garatu aurretik hil egiten dira, ez. Orduan, kantu hau Unai Iturriagaren testu bat da, eta da bakarra nolabait gaia aurretik zuena, ez. Esan nion, nahi nuela heriotzari buruz hitz egitea kantu hontan, eta diskoak nola hiria zuen ardatz, zein leku aproposagoa heriotza eta hiria batzeko Blade Runnerreko marko hori baino, ez? Eta hauxe da Roy Batty. Autobusaren zai, oinak bustita, etxe bat balulez, familia bat, 19 urte, semaforo bat, putzuan korrituz, argi urdinak. Supermerkatutik presakadoa, poltsan botila bat, zaparra da. Heldu leku barik, parke batean, putzuan gorrituz, zulatun bat da, bai. Ez dira denak denboran galdu, hiriak eurizko memoria du. Tannhauserko atean oriondik gertu, matxinadak sua ikusi ditut bai.
bai ikusi ditu. Bitxia da automatak nola aipatzen dituen horreta, ez? Eta nola batzuetan musika erabili daitekeen baita ere automata horiek generatzeko, ez? Modu malizioso batean. Behin irakurri nuen ez dakit hori egia den edo ez, baina halako ikerketa bat zegoela sasoi bakoitzean batez ere diskotekatan eta tabernetan jartzen duten musikaren eta sasoi horretan hartzen zen drogaren artean. Sasoi horretan modan zegoen drogaren artean, ez? Osea, nolabait droga horrek eragiten zuen bihotz taupadaren gehitze kopurua, bihotzaren azelerazioa bat zetorrela garai hortako nabarmenena teknomusikarekin, ez? Kokainak eragiten duen bihotz taupaden pausaje bera propiziatzen zuen musika. Nolabait sortzen zela holako akonpasamentu bat musika horren eta modan zegoen kantuaren edo estiloaren artean edo, ez? Pues ekstasia, edo ni zer dakit, edo metanfetamina eta trip hop eta orduan bazegoen holako ez gogoratzen zehazki nola zen, baina ekibalenteen zeraban ezako ez dakitegia den, baina beldurgarria egin zitzaidan. Batzuetan agerikoa eman dezake, baina hain zehaztua zegoen estiloen eta ez dakizuko entzun duzun segula. Bai, drogak eta musika erabat lotuta egon dira estiloetan, eta LSD-aren eragina nabarmena da, esango nuke. Kantu honetan, esan duzu? Honetan ez. Bueno, ez. Ez. Bai, eta gero, ez dakit, bazuk esan dozuna, ez, automata fabrikatzaren kontu hori, nola emozioak ere izan daitezken manipulableak, ez? Guk hor, ze punturaino bizigaren ere kondizionatuta gure ekosisteman aurkitzen ditugun gauzengatik, telebista dala, irratia edo erostera joaten garenean zer aurkitzen dugun, zer esanik ez, internet eta lako gauzetan, ez? Ze punturaino garen gure buruaren jabe edo gure gustoen jabe, gure askotan aipatzen da, aspaldi hontan euskal kulturaren ikusgarritasuna dela eta ez dela, zer dagoen hor, zer nola egin dezakegun ere ikusgarriagoa gure kultura, talde horretan ere uste dute pixkat hortaz hausnartzen hasten garenean konturatzen garela benetan, ze punturainoko zaparrada mediatikoa daukagun, ez dakit, konsumitzerako orduan, sentitzerako orduan, reggaetoia dago modan gaur egun, ez? Zergatik. Ez dakit, ze droga dator ondo, reggaetoiarekin? Hortara joan, ez? Nik ikusten dut horrekin lotua, ez, egia, niri beldurra, emozioak, ez, beldurra generatzen didan gauza bat da, hori da, zu aipatzen zenuena supermerkatuan Enrique Iglesias entzuteak, ez dako horrek ematen dit beldurra. Bai. Osa, benetako beldur genuinoa eta ez Hitchcocken banda sonora, ez. Ez, badakizue zera behiei, esnea gehiago eman. Enrique Iglesias jartzen dietela ez esan. Ez Enrique Iglesias, behar bada igual bai, ez dakit inork deskubrituko balu agian. Baina esan nahi dut, behiei musika jartzen zaie edo ez dakit klasikoa entzun nuenik eta Japon. Klasikoa, esne gehiago emateko agian, eta argi dago guk gere konsumitzen dugula gehiago edo gutxiago segun ze musika entzuten dugu. Alegia, euskal musika ez dela bat ere ona konsumitzeko.
Ez dugu oso gitxi entzuten da balako saltokietan, ez? Eta jendea oso kontzientziatua dago, fijatzen bazeate, ez? Erraustegiaren kontuarekin eta jendea oso kontzientziatua dago sudurretik sartzen dugun zaborrarekin, baina ez dago bat ere kontzientziatua belarritik sartzen dugun zaborrarekin, eta hori da nire obsesioa. Ez dut ikusten manifestazirik, ez ONG-rik, ez mobilizaziorik belarritik sartzen diguten zabor hori guztia. Behar bada ja oso reakzionario bihurtu naiz, orduan oso tesi eskuindarrak defendatzen, baina nire ustez zerbait egin behar da, claro, sudurranik tapatu dezaket gutxi asko, edo jarri dezaket benda bat, baina tapoiekin joan behar du supermerkatura kiwiak erostera, da nire galdera parlamentarioan gaur eta hemen, ez? Irakurri nuen baita ere Guantanamon erabiltzen dituzten, torturarako erabiltzen dituzten kantuen zerrenda, ez? Kantuekin gauza zoragarriak egiten dira, baina gauza latzak ere bai. Da nik uste dut, edozein kantu errepikatzea 1000 aldiz ja tortura bat dela, munduko kanturik onena izan arren. Iba neukan bizilagun bat, zeukana garai hartan TDK zinta bat zen. Remen kantu bat zeukan grabatua, kantu berdina A eta B aldeetan, ez? Orduan jartzen zuen autorreverse, eta zan Losing My Religion, eta ez zuen galtzen bere religioa, segitzen zuen entzuten, zinta berdina, behin eta berriro autorreverse, eta esaten kantu hori bakarri gustatzen zitzaiola diskoan. Eta hori zen tortura bat, eta Guantanamon irakurri nuen erabiltzen dutela ACDC, gero oso musika thrash metal eta horrelako musika, bueno, ulertu ezakezu, ez dakit ulertu ezakezuen, baina gero erabiltzen duten Bruce Springsteenen Born in the USA, letragatik, ez? Eta gero, erabiltzen zuten da oraindik ez dut ulertzen, da Barrio Sesamoko sintonia. Behin eta berriro jartzen zietena Guantanamoko presoei, eta ez dakit, pentsatzen dut errepikapena bera ja nahiko tortura izango zera. Neri hori dala eta gertatu zitzaidan oso gauza kuriosoa EGB hartan, irakasle batekin, eta gero nik ja ordurako, zinta piloa eta grabatzen nituen TDK horietakoak, tartean, eta irakasle batek eskatu zidan mesedez Modern Talkingen single bat, zinta 60 minutuko zinta, ordubeteko zinta hortan, bi aldetatik kantu bera grabatzeko, zuk aipatu dozun nura, ez dakit parienteak edo izango zidan. Igual sindrome bada, Baina nik adibidez hortan, eta nire alakoa naiz, ni adibidez musikaren kontuarekin oso konsumitzaile efektu, ez dakit oso geldia daukat, nola baita esateko. Eta kapasa naiz, kotxean nagoela, 12 edo 15 aldiz kantu bera entzuteko. Orain ez daukagu behin eta berriz horatu behar hori egiteko, ez? Eta disko bat erosten dudanean gustokoa baldin badut, egon naiteke tranquilamente 2 hilabete edo disko hori bakarrik entzuten. Duan, bai, ni urtetan egon naiteke disko bera entzuten, baina kantu bera, Horixe. Beste kantu bat? Bai. Hauxe, urrengoak Jon du izena, eta gauza kuriosoa gertatu da kantu honekin. Gero kontatuko dugu. Bale. Hemen kantu honetan suizidioa aipatzen da, nire ustez. Eta suizidioak daukan, hiriarekin lotura badu, naiz eta suizidioak edozein lekutan gertatu daitezken, baina normalean hori halako gunetan edo badirudi errezagoa dela halako kasuak topatzea. Eta kontua da hori, bere buruaz beste egiten duen persona zer da. Heroia, koldarra, ausarta, ze emozioa gailentzen da halako momentu batean, ez? Zure buruaz beste egin aurretik. Posez txoratuta zaude edo oso triste, ez aizu horren posa handia daukazu, ez aizula inporta ez da desagertzea, ez? Dakit, kurioso.
Hauxe da Jon horren historia. Hautsi nahi duen persona batera. Xampan kopaz egin topa, hautsi nahi duten guztiekin. Ez diozu inori deus eskatzen, leiotik kanporazo, erantzun gabe bidei, hor konpondenei. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer labirinto, ez dakit gu zer garen, larri mina beste. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer algoritmo, larri mina gozamen bihurtzeko. Bihurtzeko. Bakarrik egin duzu topa, eskafandra jantzita, hodeiak gizen daude, euri morez, kiskali duzu hiri hau, lurra utzi aurretik, azken gaua da gaur. Aztarnak ezabatu, lan bat gehiago, lan bat gehiago. Krimen goxoa da hau, lan bat gehiago. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer labirinto, ez dakit gu zer garen, larri mina beste. Ez dakit zu nor zaren, ez dakit zer algoritmo, larri mina gozamen bihurtzeko. Bihurtzeko. Bitxia da, ze letra nik idatzi nuen, eta ez neukan inolako asmorik suizidioari buruz aritzeko. Baina, karo, orain bera entzun ondoren, lurra utzi aurretik azken gaua da gaur, ez? Zaten du. Baina, karo, bestalde nik irudikatzen nuen eskafandra batekin astronauta bat, beraz da etorkizun hurbila, eta astronauta bada. Lurra utziko du, baina beste planeta batera joateko, ez? Da soldatapeko hiltzaile bada, egin du krimen goxo bat, eta orain badoa berriro ere eskafandra jantzita beste leku batera, ez? Orduan, batzutan bitxia da, nola, kantu bat azkenean telegrama bada, ez da novela bat, ez? Daude 40 hitz, eta ambiguidade handi bat, eta ambiguidade hori ederra da, ez? Hor bakoitza proiektatzen du nahi duena, edo desio duena, edo bere intuizioak esaten diona. Eta kasu honetan, gure intuizioak ez joazten leku berera.
bueno, hau eta zer egin behar genuen eta prestatzen ari ginala, eta hitz egiten, eta bueno, kantu hauek eta lotuko ditugu beste, hause, emozionekin, bestearekin, tal, eta Jon, berak esan bezala, berak idatzitako kantua da, eta esan nion, nik hemen suizidioaren inguruan, eta erantzute, nik horrez, neukan asmorik suizidioari buruz hitz egiteko, ez? Eta zenbatetan gertatu da, karo, hori testuak askotan dira zabalak interpretatzeko, bakoitzak bere pelikula egin dezake, ez testuak pelikulak edo dozen gauza, ez? Zenbatetan hori idazlea eta kantariaren arteko interpretazioak oso bestelakoak izan daitezken, ez? Publikoarengan normala da, suposatzen da zuk kantu bat botatzen duzula hor, airean, eta ez da autorearena, ez idazlearena, ez da kantariarena, bakoitzak ulertzen du nahi duena, eta hor, bizirik dabil hortik, ez? Baina idazle eta kantariaren artean, egileen artean, egile batek gauza bat esan nahi, eta besteak pentsatu beste bat esaten ari dela, ez? Eta ze bitxiak eta ze politak dian horrek gauzak, ze ambiguak eta ze baliagarriak diren ere, halako, eta guzti honi buruz, orain dela gutxi konturatu gara. Bai, Rafa, hori suizidioa moduan interpretatzen duzu, bai, eta gero bera ere konturatu da, hau da, batzuetan, idazleek enteratzen dira zeri buruz idazten duten esaten dietenean, ez? Nik hemen kapritxo berezia neukan algoritmo hitza sartzeko kantu batean, ze oso hitz zaila iruditzen zait esateko kantu batean, da pentsatzen un pikutera bidaliko ninduela, algoritmo hitza aldatu mesedez, jarri beste zerbait, ez? Jarri ekuazio. Baina algoritmo, baina ez, hor ikusten da artista handia gai direla algoritmo hitza kantu batean sartzeko, izan zen desafioa kantu honetan. Baina kontatu entzulek ze libertade hartzen dituzten, ze igual nik ez nekien hori Gildarena. Bai, adibidez, gertatzen da asko, guri PLT-ren sasoian, ibili ginean Espainiatik nahiko, eta gogoratzen dut behin Valentzian, eta gautua da zer esaten dozun, zer ulertzen dozun, eta zer esan nahi duzun, ez? Eta, hor biltzen zian 200 bat persona edo areto batean, eta gogoratzen dut, bi anekdota nahiko kuriosoak, bat Hilda Jainkoa kantuarekin, gerora zabaldu indana bigarren zentzu hori hainbat lekuetara, eta hor gu euskeraz kantatzen genbiltzan, eta eurek euskeraz ez ekitenez, hori entzuten zutenaren interpretazio bat, eta etortzen zitzaidan ekoa jentearen eta estribioa zetorrenean, Hilda Jainkoa, eta halako batean entzuten dut, Hilda de Antxoa! Eta, gaur egun txiste bat da, eta PLT-ri buruzko edozein zera, txiste moduan erabiltzen dute Hilda Jainkoa eta Hilda de Antxoa, ez? Eta oso gauza kuriosoa da, eta behin gertatu zitzaidan beste kantu batekin, gero kantatuko dudan kantu batekin gainera, eta esaten zuen, hor momentu batean, esaten du, ez naiz isilduko, errepikatzen da hainbat aldiz, ez? Eta etorri zitzaidan, eta musikari bat, ez dana euskalduna, eta komentatu zian, oye, Rafa, ¿por qué dices ahí, ez naiz Michelduko? Hostia, Michelduko persona bat, musikari bat, ezaguna, oso ezaguna. Eta oso kuriosoa, ez? Zelan sortzen diran halako kontuak. Hori izan zen, PLT gastronomia kongresetara gonbidatzen hasi ziren urtea, ez? Bai. Pentsaz emozio ezberdina,
Hilda Dantxoa, hori da. Nietzschek ere sinatuko luke, Hilda Dantxoa. Bai. Igual kantuak eta direla, uste dut badakauzula zerbait interesantea ere esateko. Bueno, irakurriko dugu testu bat, irakurriko dut. Pixkat luzea da, baina hemen oso jende kualifikatua zaudeten ez, espero dut zerbait. Kantu baten anatomia da titulua. Kantuek asko lezakete, baina ez lezakete dena ahal. Kantuak gaizki entzuten dira eta okerrako gogoratzen ditugu. Leloarekin geratzen gara, zerbaitekin geratzekotan, edo kantuaren hasierako ahapaldiarekin izenburua baino ez. Edo esaldi kapritxoso batekin, askotan kantuaren osotasunarekin zerikusirik ez daukana. Behar bada betelan gisa edo errima osatzeagatik bakarrik jarritako hitza geratzen zaigu hiltzatua, eta ez kantu osoari eusten dion berba edo esamolde giltzarria. Kantuaren barruko anekdotari egiten dio leku gure memoria zitalak eta ez kantuaren euskarri autobiografiko sakonari edo narrazioari edo ipuñari. Kantuaren detailerik kapritxosoena kautibatzen gaitu. Hasierako trompeta soloak, sampler lapurtu batek, gitarra baten punteo aproposak. Klixearekin geratzen gara, eta ez klixea desegin eta aurre iritzia hankaz gora jartzera datorren azken zirtoarekin. Iritzi berriak sortzeko ez ziren asmatu kantuak. Lehendik zeudenak, airean eta haizetan dabiltzanei lagundu, eta haiek berresteko baizik. Entzuleak kantuaren gorputza dar bati baino ez dio heltzen. Txakurrak ezur bati bezalaxe, holaxe. Eta gorputza darrari hortzekin tiraka setatzen da. Besoari lotuta gorputz bat duenik ahaztuta. Estribillo itxurako beso hori gorputzetik erauzi arte askotan. Lastozko txorimalo bati erauzitako beso txatal diren zenbat kantua izu. Gero jabearen ganadoak izu txakurra, txintxo eta mozolo. Ara ze kantu eder dakarkizudan. Baina zer diozu, nora zoaz, txatal zistrin horrekin, ezur bat besterik ez data. Lastozko gorputza darra, non dago besoaren jabea, non dago txorimaloa, non dago kantua. Entzuleak bere burua ongien ispilatuta ikusi duten kantuaren zatian geratzen dira katiatuta, komeni zaiena hartzen dute. Geure buruaren itxura bat eman ahal izateko, ispilu bezala erabiltzen ditugu kantuak. Kantua espazio habitagarria, kantua etxea, eta gu beti etxeko errutina berbera egiten, ispilua eta ispilu aurreko iluminazioa aukeratzen. Kantuak sendagaien armairutxoan gordetako anpolla ziztagarriak, desio den efektuaren arabera gure botikinetik hautatu eta geure organismoan ziztatzen ditugunak. Azkar edan beharreko espresso italiarrak diren kantak, vodka titaretxo kolpe batean ustu beharrekoak. Badira kantu batzuk bukle romantiko bihurtzen direnak, Demagun Susan, Leonard Cohenek abestua, edo proposatu nahi zutenaren kontrako aldarri, Born in the USA, edo kantua edo zertarako justifikazio bihur daiteke, koartada, zeure gainera jauzi egiteko, kasu. Because the night belongs to lovers, Patti Smithek abestua, gaua delako, gaua maitaleena delako, eta punto. Gainerako kantua soberan zaigu, horrekin geratu gara, because the night belongs to lovers. Gu jarriko dugu guretik gainerako guztia, guk lurperatuko dugu ezurra, nahi dugun lekuan, gurea den paraje batean, eta gero esango dugu hau da gure kantua, bikotekide berriarekin hasitako kredentzial ustez sendo bat emango diogu horrela kantuaren bidez harremanari. Eta alaxe izendatu duguna, alaxe gogoratuko dugu gure kantua. Zergatik, because the night, kantu bat urteurren bat izan daitekelako. Efemeride hutsa, bizitzako aroak datatzeko modua, dastatutakoa datatzekoa.
dastatua. Urte bat edo zenbaki bat artxibo batean gordea, naiz eta aspaldi utzi genion ura entzuteari, urte zehatzari begiratzeari, beste bat nintzen orduan aitzakia jartzen dugu, kantu bat egutegiko horri argazkidun kits, baina azalean tatuatutako egutegiko eguna, kantuak hori duona eta txarra, itxatxita geratzen zaiola gure garai bateko gorputz zatiari, eta gorputz hori erauzi nahi izatera kantua bakarrik ez, ari itxatxitako gure azal xamurra ere kendu beharko geniokela. Horregatik nahiago aukeran kantua zala bere horretan utzi, larrua zala delako kantua zala, epidermis eta dermis musikala garelako funtsean, oihartzunak eta hotsak. Lantzean behin esaldiren batek zipristinduak edo ziztatuak gaua maitalena delako because the night, eta antzeko pelokeria gehiago belongs to lovers eta bar. Geure behar eta premietarako erabiltzen ditugu kantuak egoista gara kantuekin. Ondo diogu premia bat dugunean erabiltzen dugu kantua, primarioa ginen premiez ari gara, zerbait egiteko behar dugun indarra emango digun euforiari deitu larrua jo negarregin umeak lokartu arazi, minutu pare batez xera entzungarri hoietan kulunkatu, axaletik unkitu eta axaletik unkitu ondoren ukimen hori sakona dela sinetxi. Kantuak torturarako erabiltzen dira, kantu berbera behin eta berriro dezibelioak gora, Auschwitz Guantanamo belongs to lovers, bai, batzuetan kantuak ezustean ere zerki bihurtzen ditu komunitateak, Salvadorren eriotzean ederra izan liteke hori, adinak eta kondizioak zeharkatzen dituen kantu bati, denok zentzu berdintsua edo ematen diogula uste izatea, naiz eta intimitatearen leizean hori ezten zehazki horrela, laga dezagun intimitatea pakean, laga dezagun leizea leize, elkarrekin kantatzea ari gara besterik ez, besoak elkarren sorbaldan, gure besoak mailegatuak berriz, galeraren beldurra beti, izu madarikatu hori, izua galduko ote zaizkigun ideiak eta sentimenduak ezpadugu kantatzen Salvadorren eriotzean, eta iraganeko arbaso mitikoekiko loturak besoak txirikontatu ezean, Cromlech arrizko paisajea emulatzen duten aragizko paisaje, because Cromlech the night, zer du bada txarretik galerak eta galeraren ikasketak, galera da mundualdia, galera besterik ez. Galeraren ikasketa, galeraren ospakizuna, dastaketa eta dataketa. Kantuak ez baitira ipuinak, kantuak ez baitira gutunak, kantuak ez herrizatekotan telegramak dira. Badute larridura puntu hori, urgentea dena melodiarik baldarrenean ere, hasi eta bukatzen den zer, azkar hori, eta kantu baten premia segidakoa, pospolo bat, beste pospolo bat pizten, because berdina izan arren ez berdin, the night. Esaldi eginak baditu kantuak, errazago gogoratzen da jada badakiguna, eta jada badakigunaren aldagai okurrentea, esamolde zahar eta higatua, traktatus filosofikus bat egitekotan bazabiltza ez egin kanta bat mesedez, txiste filosofikoa edo autolaguntza liburu bateko atal hiperlaburra aterako zaizu. Filosofikus. Filosofikusetik baino gertuago dago kantua fikusetik edo kaktusetik. Baliteke gorputz barrura sartzen zaizun dekorazioaren zatia baino ez izatea kantua. Uinen bidez datorren apaindura, batzuetan atzpuntarekin ukitu eta hots minbera jaulkitzera eramango zaitu arantzatsua delako, eta beste batzuetan haren leunak kitzikatu egingo zaitu, gorputzeko ezetasun indizea aldatu eta ez soilik begietan, baizik eta barne errai konfesa ezinagoetan kilima ia likidoak eragingo dizkizu. Araba, ze sustekoa, ez nekien zehazki nire urdailak eta nire giltzurrunek forma hause zutenik, nire esofagoak hainbeste eraztun zituenik ez nekien. Bidean listuari laguntzeko, nire eskumuturretan sugandila muturluze baten pilpira bizi zenik ez nekien ezer. Nola jakin hori dena nire buruari buruz, nola ezaguten nire burua egiaz kantu hau entzun arte. Ahal guztiduna bezain galkorra da kantu baten anatomia, eta kantuak egitea ogibide hautatu dutenak izan ohi dira usualki ahal guztidun izatera jolasteko bezain xalo edo arro edo jolasti.
Izain hoi dira oroz gain, gauza auskorrak aztatu eta eskuetan hartu eta gauza auskor hoietan gauza ez diren gauzak eraiki eta atzekin eta lastan egitea gustatzen zaien jendea izan hoi dira. Kantariak badaki hori dena, dakien bezala denbora asko behar dela gero 2 minutu irauten duen kantu batean dena kondentsatzeko eta kondenatzeko, datatzeko eta dastatzeko, liederraren eta kantu tradizional baten arteko bidegurutzean zure bizitza guztian, zu eta zutarrak lagunduko dituen adiskide leial bat topatzeko, deus ez den zerbait hotsak baino ez, uinak, zure buruaren pultsioarekin bat letorken erritmo bat, baina bere deusean haragi bihurtzen dena, kantaria bera ezurretan edo hilik dagoenean, orduan ere berpizkundearen doaia dakarkion, uinen bidezko edabea da kantua, antidotoa bere baitan duen pozoia eta pozoia bere baitan duen antidotoa, goxoagoa delarik beti, pozoia antidotoa baino, eta antidotoaz dena daki, because pozoiaz the night kantariak dena daki. Luzea zen benetan bai. Eskerrak Rafa, neukan horre. Bueno, adibidez, gauza bat oso zaila egiten zitzaidana emozio hori dagokionez musikarekin lotzeko, sorpresa. Antza emozio primarioetako bat da, sorpresa, ez? Eta netzako sorpresa da hori espero ez duzun zerbait, baina nola lotu hori musikarekin. Adibidez, oso errez identifikatzen dugu tristesia, postasuna, gorrotua esango nuke ere nahiko errez identifikatzekoa dela musikan, sorpresa. Sorpresa niretzat adibidez musikan, bada, badakizue musika klasikoa hartuta zera dodekafonismora arte, nolabait edo musika konkreta ditzen zaion horre arte 19. mendearen bukaeran, musikaren legeak errespetatzen zidan nolabait harmonia kontuetan eta gaur egun gure musika popular hortan ere existitzen den kontu bat, ez? Batzuetan prebisiblea da entzun behar dozun hori, ez? Eta halako korrenteak heldu zidanean prebisibilitate hori desagertu egin zen. Eta musika konkreta entzuten badozu edo halako obra modernuak musika klasikoan da imprevistun konstante bat. Ez dakizu, ez da kapaz antzemateko zer datorren, ez? Eta niretzat agian sorpresa musikaren bitartez islatzeko modu bat hori, musika horren bitartez izan daiteke, ez? Ez nuen aurkitzen azalpen hobeagorik. Baina badaude beste sorpresa mota batzuk, eta sorpresas a plazos edo alako zerbait, ez? Hau da, uste ez duzun gauza bat, beste gauza batean bihurtzen danean, baina pixkanaka. Hau da. Eta gertatu sorpresa lento bat. Sorpresa lento bat, modan dago, ez? Diferido edo nola... Eta kontua da, gertatu zitzaidan kantu honekin, ez? Orain behar dudan kantuakin neukan hor melodia bat, bakizuegu normalean musika lantzen dugu lehenago, eta hortxe gero joaten gara hauen gana, fingles antzeko sasizkuntza batean kantuak murtsikatzen, eta hauek letrak jartzen dizkiote horri, zentzua ematen diote gure melodia horri. Eta neukan hori akorde segida bat, melodia zera batekin, eta hasi nintzen testua asmatu nahian edo eta ezinean Unai Iturriagaren gana jo nuen, bertsolariaren gana. Eta hortxe, zan nion begira, Unai daukat hau
diskoa grabatu behar dut, ez dakit kantu honekin zagertatuko da, behar bada ez dut grabatuko, ez nago oso konbentzituta, melodia iruditzen zait polita dala, ez dakit zer, eta bueno, zerbait ateratzen zaizun, edo gelituko gara. Eta sorpresa osoaren lehen plazua egun hortan bertan, lehen pausutxo hori etorri izanez. Arratzalde hortan, jaso nuen una editoreagaren e-mail bat, eta esaten zidan, Rafa, ez duzu sinestuko, baina gaur bertan hasi naiz honekin eta idatzi dudan lehen bertsioarekin oso gustora nago, eta uste dut asmatu egin dudala musikarekin, mezuarekin, eta guztiere, eta bertsolariak oso trebeak dira improvisatzen eta sekulako artelanak egiten, bapatean, baina karo, testu bat, letra bat sortzeko, normalean ez badiozue jartzen datarik, hilabeteak pasatu daitezke bueltatu arte euren lana, ez? Eta hostia, egun berean, tak, 1000 zabaltzen dut, eta irakurri nuen, eta benetan ederra zan Unairen letra, eta pizkanaka, ja letra hartuta, ja kantuak beste gorputz bat hartu zuen, eta estudiora sartu eta estudioan, kantua jantzi egiten dituzu, konponketekin, eta hasten da, haundiagoa bihurtzen nola baitez. Eta bukatu genuenean, grabazioa, hori, ia kanpoan gelditu behar zen kantu bat bihurtu zen, diskortatik erakutsi genuen lehena, garrantzitsuena nola baita izateko lehen singela. Eta niretzat hori bai izan zala, EPK hartutako sorpresatxo bat. Zu badaukazu bestelako... Ni oraindik deskansatzen ari naiz. Hauxe da, bimus. Gerra haundiak dira maitea, nonbait Mesopotamietan. Hemen denbora doa, barrazkiloen gainean eta inurriak gerran daude. Uolak izan dira lastan, lurrikara katodikoak, nire ritster eskalan, euli bat besoan beralez, arrastorik utzi gabe. Bezperak nahi ditut, biharamunik ez, kilimak nire oinen azpian. Baina pentsatzen dut, beraz ez naiz beti, batzutan nahiago dutez izan. Bi pauso mundua, bi putzu itxasoak, bi musu, ta ezer ez. Izuak bizi dituzu prima, metropolia hundienetan. Nik entzun dut aizea, euriari hizketan eta zutaz ari ziren gaur ere.
ez nago mutu, ez naute itxutu, basta dezaket mina kafean. Baina pentsatzen dut, beraz ez naiz beti, batzutan nahiago dut ez izan. Bi pauso munduak, bi putzu itxasoak, bi musu ta ezer ez. Bi pauso munduak, bi putzu itxasoak, bi musu ta ezer ez. Bueno, bitxia, ja laizter bukatzea dira joan beharko dugu, baina falta zaigu gauza importante bat behintzat, xamurtasuna nabaritu izan da nik uste da, adibidez kantu honetan, ez? Ederra da letra, bezperak nahi ditut, biharamunik ez. Denboraren malgutasuna, ez? Hori da zerbait kantuetan nik uste lortzen duzuena batzuetan, denboraren relatibidadea, benetan sentitzea nola alde bai gelditzen den edo kondensatzen den edo ez, edo dilatatzen den denboran etzako hori musikak eta musikoek fizikarekin daukatelako zerikusia asko da fizikarekin ez. Eta emozio primariotara bueltatuz bada bat fama ona ez daukana, baina niretzako behintzat idazten dudanean ere garrantzitsuenetzakoa dena eta da amorrua. Ez da hitz egiten asko amorruaz. Ez naiz ari gorrotoaz, hain naiz amorruaz. Amorrua motor sortzaile bezala, ez jende gutxik esaten du, ez disko hau idatzi dut amorrutik. Edo novela hau ateratzen da, sortzen da amorrutik. Bueno, amorrua azkenean, nik uste gestionatzen jakin izan ezkero, asmatu ezkero, dela egundoko indarra da, ez? Bada motor bada. Eta nik benetan bai behintzat oroitzen dut idatzi izana estimatzen ditudan hainbat kontu motivazio edo abia puntu amorratu horretatik, ez? Gero beste gauza bada, ze forma ematen diozun, ze irten bidez, ez? Nola kanalizatzen duzun amorru hori. Baina batzuetan, ez dakit musikari batek nola bideratzen duen hori, amorrua, ez? Bueno, oso zaila da, amorrua nola... orokorrean utzi behar da beratzen kanalizatzeko nire kasuan behintzat. Ez zait erreza iruditzen musikara egin izan dut, baina normalean ez dut amorru hartzen dudanean ez dut amorrurik bueltatzen. Eskatzen dit tirita bat jartzea. Eta generatzen dit agian kontrakoa. Amorruaren kontrakoa orekatzeko. Hola. Horren amorrua usten diogu idazlei eta gero zu arduratzen zea xamurtzeaz gure hori, ez? Batzuetan ere, nik uste dut gauzek segun nola esaten diran eta bueltatuta kontraste horietara indarra handiago hartzen dute, adibidez kristolako gauza gogor bat modu xamurrean izan da, biderkatu egiten dela uste dut. Eta eskatzen dit gorputzak normalean hori joatea beroa ematen didatenean segituan hasten naiz hotzaren bila eta alderantziz. Eta morroarekin, kasu honetan, baita tristesiarekin ere, kontrakoaren bila. Osea, oso zaila da
hortan edo zaila egiten zait, behintzat, amorrutik amorrua sortzea. Entzongo dugu azkeneko kantua. Venga. Nari ez behiratu. Ez dazu kantatu behar. Bueno, kantu hau dago beldurretik sortua, amorrutik baino. Eta oso, niretzat oso berezia da. Kantuak du izenburua Oroitz, eta hitz egiten du, gerra garaian gertatutako kontu bati buruz. Famili baten aitona eraman eta fusilatu egin zutela, ez? Eta guzti hau beldurrari buruz eta hitz egiterakoan zenbat familietan gertatu dan hemen kantu honetan kontatzen dana, zenbat urtez gordi izan dira sekulako istorioak beldurrengatik, hitz egiteko beldurrez, eta niri kasu konkretu honetan oso gauza bitxia gertatu zitzaidan. Kantuak kontatzen duena da gerra garaian nola eraman egin zuten famili baten aitona eta fusilatu, eta handik urte batzuetara ezurrak eta topatzen dituzte persona horren ezurrak, ez? Orain fosak eta alakoak modan daudela. Eta niri behin telebista ikusten ari nintzela mamarekin hor etxean, Durangoko bonbardaketari buruzko dokumental bat ikusten ari ginean, eta momentu batean esatariak personen izenak aipatu zituen, ez? Hor hilotzak agertzen ziren, eta tartean Rafael Villalabeitia izeneko bat. Eta mama ondoan eukan, mama altxatu egin zen, joan zen bere gelara, eta etorri zen alako postal zar batekin, eta eman egin zidan ezer esan gabez. Eman nion buelta postalari, eta postalean jartzen zuen, para mi sobrina Felisa, que se siga riendo tanto como hasta ahora. Eta sinatuta zetorren Rafael Villalabeitia, ez. Eta, karo, flipatu egin duen, karo, telebista ikusten, Durangoko bonbardaketari buruzko dokumental bat non aipatzen duten izen hori, eta momentu hortan enteratzen naiz, nire amamaren osabazala, alegia, Durangoko bonbardaketa horretan hil egin zutela. Eta karo, ordurako 35 urte banituen beteak, eta flipatu egin duen, baina ez hori bakarrik baizik, eta hortatik tiraka, enteratu nintzen ere nire amamaren neba gaztetan eraman egin zutela, fusilatu egin zutela, eta ez dakitela ere non dagoen gaur egun, ez? Orduan, karo, pentsatzen hasten zara, nola halako gauza bat isilik mantendu daiteken famili batean, babesteko behar bada zure ondokoak min eta halako peligroetatik, nolabait. Eta hortik sortua da kantu hau, eta kantuak du izena Oroitz, da beste biztanle bat hiri horrena, ni neu izan nintekena. Eta honekin agur esango diogu gaurkoari, eta eskerrik asko etortzearen eta beste barik. Hogeita 17ko maiatzaren 10ean, 7 esne beizebiltzan, harataon alarrean, kortako lanak amaitu barri, kontu kontari zineten jarri, gure sukalde zarrean 3 semetxo da 2 alaba ondoan gure,
Amama Clara, lapikoaren aurrean. Zazpi gizon sartu ziren, zazpi arma eskuetan. Esan ez ezintuztela, sarri ikusten mezetan. Etxeko kajoi, guztiak uste, gero eraman, egin zintuzten, negarrezta odoletan, naizta ez zuen, gura kontatu, mina ez da inoiz, ez ezapatu, amamaren begietan. Gau ez eraman zintuzten, gau ez aikite kandido, kamioneta zar baten, bultzaka zintuzteniko, gure etxeko, zorion dena, indarrez soztu, nahi zigutena, etzen bueltatu berriro. Naizta azte, zen alegindu, gure amamak, beti jakindu, zeinek eman zizun tiro. Amamari joan aurretik, zeuzkan indarren apurrak, zuretzako izan dira, bere azken itzamurrak. Asko kostata da urteki agertu zara sei lagunekin mugitu ostean lurrak mina ez da inoiz ez ezabatu naizta bihotzik ezin elkartu dira ezurrak mina ez da inoiz ez ezabatu naizta bihotzik ezin elkartu dira ezurrak.